Egunon deizula, jainkoak adiskide. Kristau laikoaren izatea eta egitekoa. Laiko hitza grekozko laosetik dator, herritar esan nahi du, jainkoaren herriko kide. Bataiatu guztio gera laiko, jainkoaren herriko kide. Sekular hitzak, latinezko sekulumetik eratorria, denboran zehar dirauena, gizarteko jardueretan ari dena adierazten du. Ministeritza edo eginkizun ordenatua ez duenari deitu ohi diogu laiko. Eta kongregazio erlijiosoren bateko kide ez denari sekular. Kristau laikoa beraz ez da multzoan galdutako norbait, eginkizunik gabea, jainkoaren herriko kidea baizik. Berari atxiki zitzaizkionei eman zien Jesusek berri ona zabaltzeko eginkizuna. 12 apostoli bezala beste askori ere bai. Ona San Lukasek dakarrena. Jesusek 12ak beregana bildurik, deabruak botatzeko eta gaitzak sendatzeko ahalmena eman zien. Eta jainkoaren erregetza hots egitera eta gaxoak sendatzera bidali zituen. Eta gerosiago dio, jaunak beste 72 ikasle izendatu eta bere aurretik bidali zituen binaka, bera joatekoa zen herrietara, eta esan zien. Zoazte, herriren batean sartzean, esaiezue, gainean duzue jainkoaren erregetza. Bataiokoan Jesusekin elkartzean, kide guztiok hartu dugu, evangelioa elkarrekin bizitzeko, eta denei eskaintzeko eginkizuna. Baina eginkizun hori ez dugu denok era berean betetzen. Espirituak bakoitzari eragiten dion eran baizik. Kristo bakoitzari ematen dion doainaren arabera. Ona San Paulok Korintoko elkarteari idatzia. Senideok, eraskotakoak dira doainak, baina espiritua bat bakarra. Eraskotakoak zerbitzuak, baina jauna bat bakarra. Era ezberdinean azaltzen da bakoitzarengan jainkoak ematen duen espiritua, baina beti denen onerako. Eliz elkartean bakoitzari bere tokia ezarri dio jainkoak. Guztiak apostolu ote dira, guztiak profeta, guztiak irakasle, guztiak mirarigile. Efesoko elkarteari honako idatzi zion. Gutako bakoitzak, Kristok emana izan dio neurrian hartu du doaina. Berak apostolu egin ditu batzuk, beste batzuk profeta, beste batzuk berrionaren hotsegile, beste batzuk artzain eta irakasle. Horrela, gai egiten ditu fededunak, beren zerbitzu lanerako eta Kristoren gorputza haziarazteko. Kristau guztiok gara sagaratuak, jainkoarekin harreman estuan jarriak. Bataioa ez gero, Kristorengan txertatuak gaudenez. Gorputz bakarra osatzen dugu elkarrekin, Kristo buru dela. Kristoren gorputz hortan elkartekide bakoitzak bere eginkizuna du, denen onerako. Kristo nahi bezalako senitarte egiteko eta evangelioa zabaltzeko. Ez dago inor soberan. Hasiera-hasieratik eta historian barna, Kristau laiko askok lan handiak egin ditu. Nola elkarte barruko bizitza bizkortzeko, hala evangelioaren berri emateko eta Jesusen testigantza egiteko. Ikustekoa da, San Paulok nola goraipatzen dituen jaunarengatik lan egin duten gizaseme eta emakume kristauak. Gure garaian oso kontuan izatekoa da, Vatikanoko bigarren kontzilioak 1975 azaroan eman zuen dekretua, apostolikam aktuazitaten deitua, ona zer dioen. Eliza, jainkoaren aintzarako, lurbira osoan Kristoren erreinua zabaltzeko sortu zen. Bere kide guztien bidez, betetzen du Elizak eginkizun hori, baina era askotara. Laikoek
Elizaren misterio hau betez egiten dute beren apostolutza, bai Elizan, bai munduan. Beren bizitzaz testigantza eginez ez ezik, baita bere hitzez, Kristo iragarriz ere. Fede gabeak federa eramateko, eta fede dunei irakasteko. Beharrezkoa da laikoek beren egitekotzat ardezaten mundu hontako gauzen ordenamendua ezartzea. Evangelioaren argiak eta Elizaren gogoak idaturik eta kristau maitasunak eraginik. Familian, kulturan, ekonomian, politikan, nazioarteko harremanetan. Zein da zehazki kristau laikoaren eginkizuna? Kristau elkarte barruan evangelioa bizitzeko orduan eta gizartearen erdian evangelioa zabaltzeko orduan. Elkarte barruan lan bikainak egin ohi dituzte kristau laikoek, nola gizasemek ala emakumeek. Katekesian, fedea lantzen lagunduz, aurrei, gazteei, helduei. Elkarteari dagokion karitate zerbitzua eginez, Karitas taldetan. Gaxoei lagun eginez, presoak bisitatuz. Etorkinei eta etxegabekoei laguntza eskainiz. Liturgi ospakizunetan irakurle eta abeslari zerbitzuak eginez. Parrokietako ekonomiaz eta mantenuaz arduratuz. Baina, kontzilioa dioen bezala, kristau laikoak bere eginkizun berariazkoa gizartean du. Jesusek evangelioan irakasten dizkigun irizpiden arabera antolatzen saiatuz gizarteko gune nagusiak, familia, lan harremanak, eginkizun politikoak, arazo eta egoera sozialak, herritanen arteko harremanak. Gune horietan saiatu behar du kristau laikoak Jesusen erakutsien arabera jokatzen. Horrela beteko du Kristok emandako misioa. Baina hortxe aurkituko du zailtasunik handiena. Kristauari dagokionez jokatzeko eta kristau testigantza egiteko. Horregatik, ez zaigu inoiz ahaztu behar espirituak eraginik ari garela eta Jesus jauna beti geurekin dugula. Eskerrik asko, zure arretagatik, eta hurren arte.